mugurdi esferifikazioak, matxa te burbuilak. Elikagaien berrikuntza entzun eta batek baino gehiagok halako izen eta itxurako platerak irudikatuko zituen. Seguru aski, Michelin izarreko jatetxeetako kartetakoak. Guk ordea, etorkizuneko elikagaien inguruan gehiago jakin nahi eta Bilbao Ostalaritza Goi Eskolako sukaldean topatu dugu erantzuna. Heziketa zentro honetan, sukaldari izateko oinarriak irakasteaz gain, berrikuntza laborategi bat daukate. 6 urtean, 100 produktutik gora sortu dituzte, eta gaur, horietako batzuk erakutsiko dizkigute. Hauek guztiak, zuen buruetatik eta laborategi edo sukalde honetatik irten dira ez. Hemen egiten duguna da berrikuntza gastronomikoa. Adibidez, daukagu untable hau, untagarri hau egiten dugu bainekin eta kakaurekin. Lekaka legia, Bai, lekekin. Bueno, niri leka gustatzen zaizkit, kakaoa ere bai, eta hori probatzera etorri gara, Bai, ezta? hau da, estatxera etorri zara. Hartuko hilara bat eta hemen jarriko dizu. Eskerrik asko. Pizkatxo bat. Maskara jaitsiko dut. Kakao saborea du, eleka ez da. Era bat, ez da? Eta hau, nola bururatu zitzaizuen edo nola izan? Bueno, hau edia izan zen, leka asko egon direla, eta horrekin zer egitea umeekin. Bueno, umeentzako lekak ez zaio gustatzen, zelan egin aldugu, beraiek jateko eta ez dakiteko leka jaten ari direla. Beraz hainbat helburu bete zen dituzten, honekin umeek balazkiak jatea, soberakinak aprobetxatzea, lekak kasunetan. Beti izaten da ideiaren bat atzean, zerbait sortzen duzuenean, osasungarria izan da dira, hondakinak aprobetxatzea. Guk hemen egiten dugun guztia osasuna da, ekonomia zirkularrekin ere lan egiten dugu, eta beti hori, gure lana hori da, dena osasuna izatea eta sostenibilia izatea. Izatea, ez da? Hurrengo produktu hauek ere horrekin dute zerikusia osasunarekin. Kilkerren produktuak dira. Kilkerrak? Bai, kilkerrekin egindakoak. Hau da, ere proteina berri bat jateko. Bueno, eta orain jango dugu. Bai, orain gastatuko duzu. Hau da, Tex-Mex zaporearekin. Oso goxoa, Gustatzen zaizu? Guazten naiz. Gambak. Bai, hemen daukagu. Baina gamba berezi xamarrak, ez da? Hau berezi bat da, ez da itsasoko gamba bat, baina dau eginda algekin eta da gamba vegano bat. Horrelakoak ikusten ditugu hondartzan paseatzen ari garena. Hemen hondartzan, adibidez joaten zara hemen Kantabrikora eta kodium hau asko dekogu hemen. Enkarguak izaten dira, ala zuek libre duzu, imaginazioa? Daukagu gehienetan enkarguak, baina gero daukagu ere denbora txiki bat, adibidez gure gauzak egiteko, eta gero ere beste zentruekin egiten dugu gauza gehiago, eta teknikarekin egiten dugu ere produktuak. Eta zer dira? Hemen daukagu barazki batzuk, porroa, tipula, asanarioa, eta honekin egiten duguna da, ura kentzea. Deshidratatu, ez da? Deshidratatu, baina lehortu, poliki zaporea eskentzeko, eta gero, barazki horiek lehortuta sartzen ditugu kapsula hauetan, eta kapsula honetan joaten gara makinara bat, kafeko makina bezala, eta egiten dugu salda bat. Daukagu hemengo zaborea porru salda da, betiko porru salda etxean egiten dugun bezala, eta hau alkatxofekin egindakoa. Alkatxofak daude hemen barruan, eh? Bai. Diuretikoa da, baita jasangarria ere. Izan ere, kapsula honen bidez horburuak kozinatzerakoan baztertzen ditugun hostoei probetxua ateratzen zaie. Eta zer egin, kiwiak alferrik ez galtzeko. Izan ere, kamera frigorifikoetan sartuta ere, usteltze prozesu azkarra duen fruta bat da. Sarri, ezin izaten zaio etekina atera uzta osoari. Estatuan, Euskadi da bigarren kiwi ekoizle nagusia, eta produkzioa ahalik eta gehien aprobetxatze aldera, teknikarekin kolaboratuz, Basque Food Laboratorin larru vegano bat sortu dute kiwiekin. Kiwiaren azala nabaritzen da, hemen zatitxoak, ez da? Eta zertarako erabiliko dugu? Adibidez, zapatuak egiteko edo liburuetako tapak egiteko. Oinetakoak, txaketak ere, eta hori aprobetxatzeko da. Azkeneko adibidea, zuen laborategitik irten den azkeneko adibidea. Hemen daukagun azken produktua da txitxarroz egindako
produktu bat, snack bat. Snack, txitxarroa. Txitxarroa, hau teknikatik eskatu zuten, eta nahi zuten snack bat vitamina D-rekin, eta guk zer ikusi genuen txitxarroa, arrain urdinak, vitamina D asko dutela. Eta horrekin egin dugu snack hau. Eta nola jaten da? Hau, horrela etortzen da eta jarri behar dugu mikrogailuan. Ne badakit mikroinlabea erabiltzen, baina sukaldaria zuzara. Vale. Txitxarroarekin egindako esnaka, larru veganoa eta barazki kapsulak teknikarekin elkarlanean sortu dituzte. Hau da, Euskadiko Lanbide Heziketako berrikuntza aplikatuko zentroarekin elkarlanean. Bilbao Ostalaritza Eskolan ezagutu ditugun azken produktu horiek, teknikako biozientzia eta jasangarritasun arloak koordinatzen dituen proiektu multidisiplinarretako baten fruitua dira. Bioekonomia aplikatuko sare baten barruan, arlo desberdinetako lanbide heziketa eskolen arteko elkarlana sustatzen dute, eta ekonomia zirkularra ardatz nagusietako bat da. Jasangarritasunaren apostu nabarmena egiten ari gara biozientzia eta jasangarritasun arloan, izan ere, ikusi beharrik ez da, zenbat eta zenbat produktu botatzen ditugun zakarrera. Gaur egun, asko lantzen ari gara lan esparru hau, nitxo bat daukagulako elikagaien inguruan, eta ekonomia zirkularra landuz, berrera biltzen ditugu elikagaiak, berrikusten ditugu ere bai zen nolako produktu berriak atera ditezken, eta hori eskolakin egiten dugun modu berdin-berdinean, egiten dugu hemen bai bioteknologiako laborategietan. Teknikako bioteknologia laborategi honetan, punta-puntako ekipoekin trebatzen dira lanbide heziketako irakasleak. Ondoren, elikagaien industrian lanean ariko diren ikaslei, ahalik eta formakuntzarik onena eta berritzailena eskaintzeko. Izan ere, horixe da teknikaren helburu nagusietako bat. Enpresetara helduko diren teknikariak ahalik eta hoberen prestatzea. Hemen dugun ekipoa HPLC-a da, eta bere siglak esan nahi dute erresoluzio handiko kromatografia likidoa. Elikagaien industrian, industria farmazeutikoan eta hainbat baliokideak diren industrietan, kosmetikoan eta bar, erabiltzen den teknika bada, nahasketa batean konposatu guztiak separatu ahal izateko eta beraien kantitatea neurtu ahal izateko. Adibidez, guk hemen lagin bat prestatua dugu, non kafeina disolbatua dugun uretan. Eta bere identifikazioa egingo dugu, lagin horretan piko bat emango digu, eta piko horren azalerarekin kuantifikatu ahal izango dugu bere konzentrazioa. Hau, oso importantea da, produktu komertzializatzerako orduan, bere etiketan jakina arazteko ze konposatu dituen eta ze kantitatetan. Edo baita ere, lote bat deusestatu egin denean, kalitate kontrolaren arabera, neurtu ahal izateko ia etiketak esaten dituen neurriak betetzen edo betetzen ez dituen. Beste hau laborategian eskuratu duten azken ekipoa da, eta elikagaien konposizio nutrizionalaren analisiak oso era arinean egiteko aukera ematen du. Guruina sartuko bagenu, 30 segundu ingurutan esaten digu. Gantz proportzioa, ura eta gatz kantitatea ere bai. Ekipo honek ahalbidetzen digu horrelako analiziak laborategietan lortzeaz gain, laborategitik kanpoko ingurunetan ere egitea. Adibidez, produkzio planta batean egin ditzazkegu horrelako analiziak produzio kate horren puntu desberdinetan, eta horrela alterazioak gertatu ezkero, geroz eta lehenbailen jarri ditzazkegu ekintza zuzentzaileak. Gaur egun oraindik ere proteina eta gantza kantitateko metodo ofizialak edo referentziazko metodoak hemen atzean ditudan ekipo hauekin egiten dira. Baina hala ere geroz eta gehiago erabiltzen ari dira elikagai industrian, horrelako ekipoek eskaintzen dituzten metodo ez zuzenak, teknika espektroskopikoetan oinarrituta daudenak. Batez ere azkartasunagatik. Elikagaien kalitatea bermatzeko analisi nutrizional eta mikrobiologiko ez gain, garrantzitsua da azterketa sentsorialak ere egitea. Hau da, esaterako jakien testura neurtzea. Denoi gustatzen baitzaigu patatek karrask egitea.
Analisi sensorialak orain arte beti katen bidez egin izan dira. Baina gizakiok oso modu subjektiboan analizatzen ditugu sensorialki elikagaiak, eta horiek egiteko instrumentuak garatu izan dira. Instrumentu honi esker, badakigu elikagai batek edo beste edozein laginek ze testura izango duen, eta adibidez, hartxandatik ekarri dizkiguten snack hauen testura kuantifikatzeko balio digute. Ezkerretakoa Bilbao Ostalaritza Goi Eskolatik ekarritakoa da, eta eskuinetakoa snack komertzial bat. Izan ere, guk nahi dugun elikagaiaren testura analizatzeko ezinbestekoa da aurrez ezaguna den antzeko produktu batekin alderatzea. Gilotina modukori indar berbera eragiten ari zaie biei. Snack bakoitzak zer nolako erresistentzia duen jakin ahalko dugu. Zer ikusten dugu kasu honetan? Txitxarroaren snackak, hartxandatik ekarri digutenak, askoz ere indar gehiago behar duela eta baita ere denbora gehiago behar duela puskatzeko. Datu hauek hartxandako eskolara bidaliko ditugu eta hartu beharko dituzte erabakiak, beraien produktua berriro ere ekoizteko, modu ezberdin baten edo horrela jarraitzeko. Elkarlana eta puntako teknologia oinarri, etorkizuneko elikadurari ez zaio berrikuntzarik faltako.